Mi nombre es Laura Oca, soy profesora e investigadora de la Universidad de Mondragón y ahora mismo, bueno, hice mi doctorado aquí en la universidad en baterías de iones de litio y actualmente estoy trabajando en el departamento de electrónica, más concretamente en el ámbito de almacenamiento de energía. Y es ahí donde también imparto clases en los dos másteres que tenemos, en el campus de Arrasate y en el de Galarreta. Lo que estamos aprendiendo, por ejemplo, en proyectos de investigación en torno a modelado de baterías, algoritmia de baterías, lo estamos implementando también en las clases magistrales. Casi el 100% de los profesores participamos tanto en proyectos de investigación como en docencia y eso nos permite tener una transferencia directa o una comunicación entre las empresas y las aulas, permitiendo así que los alumnos del futuro tengan esos conocimientos actualizados para enfrentarse a los retos actuales y futuros. Joseba Mendiguren naz, ingenieritza mekaniko bat dekot, goi mailako ingenieritza bat, eta materialetan eta fabrikazioan, doktorautza bat. Eta irakaslea naz Mondragon Unibertsitatean eta ikertzailea baita aldi berean. Ikerketa talde baten egiten dut lan eta egiten ditugu ikerketa proiektuak eta transferentzia proiektuak. Ikerketa proiektuak izaten dira beste unibertsitate batzuekin harremanetan eta esan genezake jakituriaren, mugak bultzatzen ditugula bertan. Eta gero transferentziako proiektutan horiek, enpresekin elkarlanean egiten dira, normalean inguruko enpresak erabiltzen ditugu eta beraien beharrak, asetzeko egiten dugu lan bertan. Ikertzaile moduan gure lanaren zati bat baita da ere, garatutako jakituri hori, beste ikertzaile batzuei helaraztea, eta horretarako, urtero 5, 6, 7, kongresuetara joaten gara munduan zehar, aurkitutako gauzak, partekatzera eta beraiekin elkarlanean lan egitera. Eta aldi berean transferentziatik ikasten dugun guzti hori eta enpresen beharrak, ikasiz, horiek txertatzen ditugu baita ikasgelan, gero gure ikasleak prestatuta egoteko lan mundurako.